Laixinger. Orduen ondino be kantu egaz badeko zer ikusi. Bai, ondino be abestiek eta entzunguz, ondino. Hori da, abestiek entzunguz, baina erronki ez desengo ingonetan abestia asmatzie, baizik eta abesti hori abesten da biena nordan asmatzi, orduen. Hori da. Astero ekarriko gu, gure inguruko ezagun bat, pertsonei ezagun bat, kantuen ekarriko gu, berak kantako zu kanta bat, bere ahotsez, eta ganera hizkuntzaz, ez da nananeuko, ja nananeu alde batera itxiogu, eta abesti bat kantako dago. Orduen zuen erronka zein da, ia eskutuen dagoen pertsonai hori zein dan asmatzie. Pizkat, gatsa dala emongo dago, lan ikusitia, baina bueno, gero kantuen entzuten dauzunien gure invitau edo gure artistie, seguru gu asmatuko zulan ordan, beti ezagun izango da, danok ezagutzen dugun pertsona bat, eta esplikoko bai, pixkat, lehiaketa honen funtzionamendu, formatu, bai. Oingontan astero ez dugu sosketa bat eukiko, baizik eta hien azkenetan ingo da sosketa handi bat, eta horretako, astero parte hartute, sosketa horretarako txartelak lortu biko zu, ez? Orduen, parte hartu ezkero, eta asmatu ezkero, txartela lortuko zu, Orduen, hien azkenera aurretik egozen hastietan, egon dien lehiaketetan, 3 egon badie, eta 3 asmatu, 3 txartel eukin gozuz, eta bat asmatu gozu, txartel bat, 2 asmatu gozuz, txartel 2. Eta hileko azkenengo aste horretan, laixi hartzen saio horretan, ingo da, sosketa erraldoi, potolue, eta sari potentiek ez ganera. Hori da, así que entzulio parte hartu, astero, hori azte mazoizie, zozer irasiko zu, eta gero sari potolue parte hartuko duzu, ez? Irabazlio. Hori da, eta gogoratuko gu, gure abeslari zentzun orduko, nun parte hartu aldo zuen, ez? Gure sare sozialetan, bai Facebooken, bai Instagramen, eta, sare sozial guztietan TikTok izin ezik, ez? Momentuz, Twitterren be bai. Ez gara anima momentuz. Momentuz hordeko hor dau, egun ematen igual sartuko esku horretan, baina momentuz alde bat indeko. Eta beste alde hordeko gure telefono zemakize be bai, 654 gure telefono zenbakize, WhatsApp bitartez guaz kontaktuen jarri, eta ia asmatzen duzuen, zein dan guk kantuen jarri ogune. Beraz, zer, klaru geltzu jatzu esan dan lehiaketa barri honen formatue? Bai, ez da. Ni gustargia. Oina, abestize ez da asmatu bidana da, nok abesten dago, abeslarize. Hori da. Esteko zetan abeslarize izen, kantuen ipini egun pertsona hori, orden izenleke famatu, beste motibo batzu egatik, baina zeune izengo da. Ingurukue, baina esagune. Edonok ezagutzeko modokue. Hori da, eta ia maiera ningo da sosketa potolue, eta asterik asteiko da, sosketa txikisek, pasi irabaziko da behena, hileko sosketa horretara. Hori da. Eta ez sustau beste hizkuntzan baten... Ja, oinaz, txarto zadot? Baitane barrezka da bilemen. Iguele traba oinaz. Zer esan du txarto? Ez da bipa, baitane? Barren jozka hemen. Bueno, asuntu eda, zuek parte hartu astero, eta asmatzen duzuen bakotxeko, sosketarako txartel bat lortuko zue. Hori da... Jokuen da buena. Hori da. Eta azkenengo asteko sosketa horretan, sari potolue irabazteko aukero egingo zue. Orduen, lehen esaten egoena zena, ez arduratu atzerriko beste hizkuntza maten, abesten baldin badau, Hori da. Nahi dauena bestuko dau. Igual trampa bat da, igual ez. Hori, okimia kontuen apurua eta bostonuen undi doien, ez? Jakitiko... Dekon esan guri, Hori da. Eta ze hizkuntzki dekon, Segaitik esako eteuzun hori handar. Honen austot, ja martxan ipini izango dala, gure lehenengo gonbidatuen kantaldi entzutie, beraz tekniko guruzunien. Aurre. Juantxu frioleri fosfa, sisoleri samene, ainolari trainolari, Juantxu trebol. ¡De Dios! Latinez, Asko gustu jo, barriro, bai, mesedez. Latinez lehenengo. Venga, beste binentzungu, a ver, texituria botzan tonue, kantetako erie, a ver, hartu, detalle guztiek. Juantxu frioleri fosfa, sisoleri samene, ainolari trainolari, Juantxu trebol. Juantxu trebol, Juantxu trebol. Bai. Itzela izena. Izkuntzki gordina. Gordina, benetan, itzela kantuen enjauen saiakeria. Oina erronka guk luzetu egu, oin badakizu ezin dan zuen txanda da.
Beraz, parte hartu gure sare sozialetan, bai Instagram, bai Facebook, bai... Twitterrin be bai. Twitterrin be bai. Telefonos. Gure WordPress horri aldien be, horre... Bai. Eixe da, horbe komentari. Aukero kingo zue, bestela barriz izango telefono zemak ize, 65403 beratzi lau, ia hartu papela eta barri da puntau, 65403 beratzi lau, Apuntao, Epa, igual hori pista matixeleik, eta bate daki. Da, bueno, hau izen da lehiaketa, bakizu, lehenengo laburri itxiten da. Bai, karo, ondino esteko, harinoko azteko Karo, bakarran hori. ganera hautxute gauz, lehiaketan beti deitxu bat egin izen dugu. Eta, karo, oin jentik esango da, jo, zelako hotza, ez? Ez da gongo sosketi astero, deia ez da gongo, baina nik emetik aurrera teotzuet, lehenengo asti da, ondino esteko parte hartzaierik. Urrengo astetik aurrera, parte hartu duzunen artien, ordu ningo du sosketa bat, sosketa hori izango da, deia norien. Ondo iruditzen behatzu laixiarri. Bai. Hola, beste sosketa bat sartuko gutartien, ez da beti izango salidune, bueno, saliz izango da. Laixiarri ratiko, deixe, gure artera zuzenien sartu alizetie. Hori besti bau iziten da, Jo, nik uste dut prestigizio handiz dela, gure artera, gure maien gurure batzie, telefonoz badabe, eta bueno, gertu badau, bertara konbidatuko ganera, plaza inguruen badabe. Txampana baki bekarteko dana. Así que, bueno, badakizu, hemen beratzi terdi inguruen, beratzi terdi inguruen plazati basabiz da parte hartu bozu, por si acaso, eta telefonoa ikusten bozu da irratiko zenbakiz edo gertuko bada, atera urbilu eta estudioa sartuko zara, gure batera maixe ipini. Eta berba apuro deiken, ez? Hori da, ezagutu. Bai.